Sareilon biharra da sariak konpondu, ez? Bueno, konpondu eta einbe bai, ez? Hartzen duzuz painuak eta saregilea baka pasa da sare bat montateko, train bat montateko, ez? Bai kortxo, bai berun, dana. Hone, gaur egunin, normalin konpondu etxen dugu, hemen Gipuzkoan gehiago ein etxen da ez bai, arma esaten da ez, kortxuk eta ipini eta berunak eta ipini bai. Eta lehen gehiago etxen zirian lehen aukuak gehiago ein, traina betxikino zirian sariak, oso txikina zirian gizuen birek aleben eruan elepuan, hone sarik kamioiak edun berditxuz, ez? Antixo dira eta beste. Da lehen haintxina, bai, sareiak etxe ben, ein eura trainak. Deietxekuk deitze ben modura itxasora juteko arrantzaliari, ez? Deietxekuk etxe ben deitxu, ez? Egueldo nadonia, itxasorako, egueldi txarra da honian oian gelditzeko, etxe ben deitxa. Tabino jainkoaren izenian itxasora joateko. Jose Luis jainkoaren izenian itxasora joateko. Basaregiak etxe ben, basariak horrezariak konpondu eta ein. Izplegako zut arrantzi zer den. Arrantzira, txalapa bat estartu jente batzu, pesuten dira maidu, amabos lagun, edurteten da bitxasora arrainen bila. Orduan, arrantzu etxen da benian, urren egunian etorten dira atzera portura, edetxen da benara arrainak saldu bentan. Benta bat egoten da, lonjan, etorten di kompradore batzuk, etxen da bena bola bateri sakatu, eta eurak erosi. Orduan erosten da benian, eunek arraina bara freskorako, betxen da bena hartu furgonetak eta aldanik harinen erun pizkaderizetara, arrain fresko brezu bizi-bizirik egoteko, jentik erostek etxerako. Bale, biharrian, biharra gogorra bai euritzan, bai euskitzan, hotzagaz, haintxen, egonen bihar, bera traina bustizia, umedua, da ez eskutartian, horre bai azurra, bai hartu, atzamar, lepo, hainkak gelditzen jatzu gogortu, eta gero lehenago behintzat erropa egokirik ez, hone behintzate erropatakoa zuz beruak eta babesteko ondo hotza etxik eta hotzagandik eta euskiz edo beruaz babesteko eta bai sombrilla, portezke onaldi dago, biharra gogorra dabe bai, ze karo, gero ez daukazu ordutegi finko bat. Bai, neguan, baporak geldiri dauzenian, etxen dozuz neguko biharrak. Geldi zoiaz, neguko zatizarrak endu, barrizten apurtxu bat traina. Bai, negu da barriz jaltzen danean, bapora sartzen danean da traina apurtzen da benean, konpondu garte haintxen, ordu pilo bat, euna izun, euna torri, eta haintxen, konpondu garte, konpondu barik ezin dira izun itxasorat. Bueno, guke itxasoko kondizioiak, portur itxasor urteten du, nian urteten du, normalian egueldi honagaz. Problema bat egutzen du, geu itxasun gozenian, atrapaten maut egueldi santarrak, atrankasi barranka zantzi behitxe gara, erre, geure arrantzi inarte. Egueldi santar gogorrak atrapaten magetxuz, atunetan dizaten hori normalen izaten da udan. Etxere torri bareko lurrun izaten da, mila eta orduan etxen du, txalopia para antxasuan, eta ankla flotante esaten dana botaulako esaten da, parakadizilako bat atzetik, soka bat amarratuta bat txalopiari atze partia. Orduan itxasu sakatzen da benien aurretik, atzetik, txalopi gitzen dago arrora. Eta arrek gitzen dago, horrek botarun ankla flotante esaten dana, gitzen dago frena, enkotuz, parakadisa batala, bai uretan. Garek etxen gatzu frena, geldika, frena, geldika. Dantxo, dengarrak abuztizean,
atrankasi, barrankasi. Lori pezinen, bapora bai, bi, bu, krikarrak, da, hauen eta aurren egun erarte. Gero emakumia itxaso mailan, ez? Beti onda, ikustezina izan da, bai, fantasmilako izina. Baina itxas gizon batek emakume bat albun euki barik gauzan dirik ez ebanengo. Bai, gizona bale, ederto, danotakio, itxasua gogorra da, eta itxasora jun berdizena, ez? Osa, itxasora jutia gogorra dana. Baina honek emakumiak ez ari jozten bakar. Sari jozten, baporeko kontuk eruten. Etxian, hamen papela eta etxien papela, enberrizate ben, edo enberrizaten dabe. Ze, eurak itxasun daoz, eta hamak enberrizaten dau, bizien papela. Etxia eruan, sari jozti. Bitu ze bihar, ze da, sekula ez da, ez ikusi, ez? Ikuste ezin pasa dira beti horrek emakumiok, injarran diziok idabenak eta daukenak. Ze eurak barik, pentsaten dute itxasora ezin izango zigila joan da. Izan zirenei, gaur garen ari, izango direnei. Ez daidazu maitea, den aldatuko dela, biharreren irekin, egongo zara.